Zorion berona denai, ezker handina zuei guztioi, eta orain, denok gozatzeko eta entzuteko aukera, gaurko azken pieza bai. Holtza honetan mintzat. Kasteraro azadi zarta gazte, herritar guztieri deia plaza bete. Irrintzi bat entzun da urrunago beste, orain bazter guztiek magia daukate. Irrintzi bat entzun da urrunago beste, orain bazter guztiek magia daukate. Belarbiltzeko sarderik ere ez daukan baserrikua, hiru polboro jo gitartian baino lehorragokua. Oi euskalduna baldin badegu inorrez kanpokua, oi euskalduna baldin badegu inorrez kanpokua. Aie, eutxika! Sasoi honetan, hotza egiten duela, neska gazte bat ezagutu dut, 3 aste badirela, esango nuke bere begiek, erraz sorgindu nautela, neska gazte bat ezagutu dut, 3 aste badirela, esango nuke bere begiek, erraz sorgindu nautela. Nire kolegi, jaime todazan, nire partido, porrun patazan. Aurlaritzan behin botatu sinzeriendo konturatuta, trapetan harrapatu. Nire kolegi, jaime todazan, nire partido, porrun patazan. Aurlaritzan behin botatu sinzeriendo konturatuta, trapetan harrapatu. Komposteran egon nintzen lehengo udan erromen, komposteran egon nintzen lehengo udan erromen. Laro, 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 laro.
obrero, horregatik euskaltegira noa ni egunero. Euskaraz bazekien nire bisabueloak edo, baina ni rollo taz orain arte zero, goizero, goizero, aekan bezero, batzuetan ero, besteetan bero, baina ez du milagro handirik espero, goizero, goizero, aekan bezero, batzuetan ero, besteetan bero, baina ez du milagro handirik espero. Ba, bueno, honekin amaiera, gaurko amaiera, eta eskarrik asko etorri zaten guztioi, eta datorren urte arte, ongi etorri izango zerate. Eskarrik asko!